Atzo Bizkaiko Metaleko 15. bilera egin zen, datorren hilabetean otsailean urtebete beteko da hitzarmenaren negoziazioi berrekin genienetik eta maila blokeatuta eta oso egoera txarrean jarraitzen du. Zoritzarrez, labek aspaldi esan genuen patronalak ez duela negoziatzeko inongo borondaterik eta hori behin eta berriro demostratzen ari dira, baina are eta larriagoa dena. Atzo mehatzu bat jarri zuten mailaren gainean. Edo beraien proposamena onartu, edota otsailaren 15ean mailaren parte hartzea etengo dutela. Zentzu horretan, labek aspaldi daramagu langileekin, borrokan, mobilizatzen eta horrelako mehatzuak salatzen. Eta horietako mobilizazio bategatik FEBEMek salatu egin gaitu. Lab sindikatua salatu du. Salatu gaitu isilduko gaituztelakoan, geldituko gaituztelakoan, baina FEBEMek argi entzun dezala gu honetan borrokarako presba gaude azpikontratetako ebentualek, emakumeek eta gazteek bizi duten egoeragatik gaudela eta ez gaituztela beraien mehatzuak izutzen eta lehentasunak argi ditugula eta lehentasuna sektore kaltetu eta prekario hientzako guztientzako hitzarmen berri eta duin bat lortzea dela. Eta horretarako borroka fase berri bat ireki behar dugu. Orain arte aritu gara, baina bada urrats bat emateko garaia. Eta horretarako aliantzak, sindikatu guztiok bat egin eta ordua da denok batera kalera eta borrokan ateratzeko beste sektore batzuetan egin den bezala. Eta horretarako greba eta lanuzteetaz hitz egin behar dugu guztiok, plangintza bat mahai gainean jarri eta patronalari benetan min egingo dioten ekimenen bidez hitzarmen duin bat lortzea Bizkaiko langile guztiek behar duten bezala.